pixkat. Itxoiten aberro hain ze. Ez dakigu jendeik egon goen edo, ointxoetan berdin dozta, ba, hau duz. Un dia. Nik uste... Gogorra muten du bai, Kauka... Bai, landarea diezonek pintxugunak, eta adibiztu izan bakarrik parte batean zuten, hemen nirla guztian daude. Da hortik ez... daude? Bestea dia, Bai. Batxa, pipa me bar dute, Kaixo! What? ¡Qué fuerte! Epa, peña! Ez gintuzuen espero, Kaixo? Ondo? Batxa! Zorionak izan dira. Zerrik asko? Que guai ze gogonetan zuekin egoteko berriz, Zakigu batea goazten oz goazten, suposatzugu baiet, bikote gehala guain, baina berez ezakigu, Osea, suposizioa. Bitzako bikoterik ez da binen, behar Dera ona. Beste egun bageio. Beste bikote bat etorri da. Basebez, las buenas y las malas. Hori da, Gurekin. Ez gintuzten espero, eta hemen gaude, eta listo. Bi lehiakide gogor dauzkate bain, eta gerra emata gatoz, así que... Molestatu bazai, berain problema da, ez da gurea. Hoetxako beto. Ez di zorion du rollo, zelako posaz, ez que izuen sentitzen, bez, osea... Eta ezaitateratzen faltsua izatea, orduan da, como, bueno, vale, ni nahiago dute ez egote, ez decir. Osea, nahiago dut ja, geratiko bagina, hiru bikote, orduan egia esan da, igual geratzen daituzi, baina nahiago dut ez agertzea beste. A ver, eske, jode, baina eske ez dugu ikusten aurreratzen dugun. Momentuz bi bakoitze bere ikusiko. Oin fruta gehiago banauer, eta pareja bat gehiago, orduan konpetitzeko jende gehiago, orduan ba... Bai, eta azkenien... Eta guk... Joseba bialdu genuen, azkenien pareja o bikote indartxuna zalako, ez? Hoietako bat etorri zaigu, orduan beste pareja potente bat, ez? Bai. Baina, bueno, ikusiko dugu. gu gurea, gu gurien da listo. Bai. Ez da besteik.